desde el restaurante Sura os deseamos unas felices fiestas de San Pedro y San Marcial. Gora Irún, gora San Marcial! Bueno, ni Elur Grijalba naiz, aurtengo artilleriako kantinera, 26 urte dauzkat eta sukaldaria naiz. San Martzialak beti aniz etxean asko bizitza izan ditugu, familian kontua izan delako. Hori, aitak desfilatzera joten zen, eta gero amarekin togi hartzera goiz-goizetik ez, baina oso txikia ginelako, eta azkenean alardea familiakin bizitzen genuen, eta orain dela 10 urtetik aurrera gutxi gora bera, beti lagunekin prozesu berdina, baina gero lagunekin egiten genuen. Mendirako juteko askotan juten gera, jun izan gera, familiakin batez ere, elkartzen garelako goian amaiketako egiteko eta gero bazkaria eta mundu guztiek bezala. Zorionez, artilleriako hautaketa goiz-goizean da, goizeko amaiketan eitu dute bozkaketa. Eta ez duen egun guztia itxaron behar izan emaitza jakin arte. Orduan esnatu nintzen goiz-goizean, kafetxo bat hartu familiakin eta hasi nintzen pixkat konpontzen, zen esnatu berria nintzen, konpontzen hasi nintzen, eta horritzen nire izeba, lagun bat, nire arreba eta nire itaren bikotea, etxean ginen itxaroten, eta haiek zuden saiatzen nahi ziren giro hona sortzen, beste gauza batzuk hitz egiten, laguna bat zegoen TikTokean katu farregarriak erakusten nolako kontuk. Baina, ni nintzen oso agobiatua, banego nabanikoakin horrela, sofan, eta berez bozkaketa azkarra izan behar zen bakarrekan bozka egin behar zuten egun horretan, eta, amabiak laurden gutxiterako nire aitaren bikotari galdetzen dion, baina ze ordutan etortzekotan zeutan etorri behar dira, zeren amabiak laurden gutxi dira, eta zira etortzen, lasa emaitia, ondo dago, ez da zer gertatzen, horregatikan, ez da zer gertatzen, eta egon sofan hor erdinegarrez, oso agobiaturik, egia esan, angustia oso txarra da, eta eskerrak ez dudala asko pasa izan behar. Eta, azkenean, amabitan, nire aitaren bikoteak ikusitzun kotxea sartzen garajean, eta berak esan zian, lasai, eta nik hor negon erdinegarrez, eta, tinbera jozuten minutura, eta aita ikusi nun, mando guztik eta kriston pozamena. Aita ikustean, baita berak galderak edo aurkeztean, bera aita erdinegarrez zego, baita nik ere eta kriston pozamena, egia esan. Nire ondoan dagoen pertsona asko dazkat ondoan, baina batez ere nire aizpa da managerra, edo agendara ematen duna, eta, bateriak ematen dizkitzen gure bota propioa dazkagu, orduan, bigarren egunean janezkan etxean, ez ditut asko ibili zen, berez ez ditut erabiliko ibiltzeko, orduan horrekin arazorik ez, eta modisten kontua eta mailirekin lehenengo froga indarakat, modistak nire aizpan soineko txuria erabiliko dut, bakarrikan egin behar duela txikitu, orokorrean, eta alkandora txuria berri bat egingo dut, eta ez dut bigarren frogarik egin ezerrenaz, baina, ondo, bidean dago dana, eta entxegurik ez azkarlako ez dut entxeguen soinekorik ez zapatarik pentsatu behar, horregatik pozik nago, nik bakarrikan zaldi zibili barret, eta hor nago, oso konten egia esan. Egia esan, txikia ginenean baita beti juten zinen konpainien atzetikan jarraitzen, baina azkeneko urtetan nire kuadriako kide batzuk kantineak izan dira, orduan entxegutan beti batez ere haien konpainietan enfokaturik, edo batek behar du juten gara bere etxera ikustea nola ateratzen diren, edo lakoak. Eta nire laguna kantina izan baino lehen, entxeguak pixkat urrun ikusten ditun, batez ere nire konpainia ez ezkalako, eta orduan ibiltzen zara pixkat deskolgatua. Baina bai, azkenean egun horietan hasten duzu sentitzen benetako festak hasi egin direla eta jendeak badaki, jendean kalean nabaritzen da kriston ambientea eta oso, bai, gogokin azkenean hori bai. Gogo pila bat nezkan zaldi hartzeko, zen orain dela 2019an izan zen azkenekoa zaldian ibildu nintzela,
eta gogo askokin azkenean nire kontua zelako, nik ezazkaten txegurik eta zaldia hartzeko momentua izango zen lehenengo kontaktua edo benetan ametsa sinesteko momentua izango zela. Eta hasi nuen 3 klase aulki normalakin, zen pixkat gogoratu behar nuen kontua, eta lehengo igandan izan zen lehenengo klasea Amazona aulkiakin, eta kristona, kristona gustatzen zaidan, printzesa bat bezala sentitzen zara, joten zara horrela, eta erregina bat bezala. Eta atzu izan nuen beste klasea, eta zaldi zalatu indiate, eta orduan dakat gorputza pixkat eraldaturik, baina oso ondo, kristona gustatzen zait. Egia esan, usteet, zaldi zibiltzen garen kantinentzako egun hori errespetu asko ematen digu, gure lehenengo kontaktua azkenean jendeakin edo, eta zera abanikoakin dela, pausu eman, edo jendea sentitu, nik uste dut. Gogoa dazkat horretako, baina baita ere errespetu askorekin, benetan niretzat egun garrantzitsuagoa daude, 28 baino, eta espero dutena da, bai, guretzat baita egun berezia eta espero duguna, nahiz eta errespetua izan, gogokin. San Martzial ondoren, por supuesto, 29 espero dugun egun handia da, batez ere Amazona trajekin juten garelako, eta txikitatik uste idealizatu egin dugun irudi bat dela. Osea, oso emozionala, familiarra, eta benetan espero dentena, nire burua zen, nola zaldian igotzen naizen momentua zen, bueno, hasi da, ez? Hori, beldur asko daka baita ere, 29 pixkat dramatikoa izango da, baina 29 bukatzen denean, ja bukatzen ari delako dana, edo horazten da, 28 bigarren plano batean dago, baina 29 ja bukatzean da, bukatu egin da. Eta traje hori kendu behar duzu, zen infanteriakoak traje txuri erabatu dute, 2 egunez, baina guk Amazonak bat, eta kentzea traje hori izango da baita pixka dramatikoa, nire aizpak trajea kentzen zegonean negar ez ezula kendu nahi trajea, eta normal drama. Baina, buetik geratzen zaigu urrengo egunean 30 dela, baina, traje eta egun hori maitasun asko dakat. Oso pertsonala iruditzen zait momentu horiek, eta baita ere zure jendearekin eta familiarekin batez ere, familiako emakumeak batez ere, zeren gizonak azkenean kanpoan egoten dira goiz-goizetik. Danak ezakin ere izpa etxera etorriko den, logitera eta, baina danak elkarrekin esnatu, baita nere eta bere bikotea eta gozaldu zeo zer, aldeguna, eta hasi pixkanaka prestatzen, ilapaindegikoa etorriko da nire etxera, eta makiadora baita ere, eta, danak lagunak dira baita ere. Osea, danak geratuko da familian, giro oso ona, danak harreman oso ona dakagu, eta gutxinaka eguna hasten. Txikitatik, amarekin eta beti juten ginen arranka ikustera, hori ezakit, norbaiten atzetik edo algenun tokitik, ez genolako goizetik toki hartzen, txikia ginelako, eta lagunekin hasi nintzenean ateratzen eta beti San Martzial kalera juten ginen goizean, eta beti toki berberean egoten gara orokorrean baita ere arratsaldean, eta badakit nondik egongo diren gutxi gora bera, jende guztia, baina nire esan didatenez, eskina guztietan norbait ezagutuko duzula, azkenean, espero ez duzun jendea baita ere, azkenean irungoa garelako danok, eta, baita ere, arrankada hasteko gogo asko dazkat, ez da Elizako jeitsiera, olako gauzak, nik ez dutelako inoiz han ikusi, egun pare batetan bai, baina ez han bizi, naiz han ezi Elizako jeitsieran, eta baita ere momentu horiek lehenengo aldiz bizitzeko, baina nire buruan. Hori esan dako alen, familiakin txikitatik mendira egotzen ginen beti, han familiakin elkartzen ginelako, zapote bat hartzeko edo zer baita ere, eta azkeneko urtetan, urte batzuk egon ziren gelditu egin genuna, ni behintzat, beti gale nagusian edo non baiten egon behar ginelako toki hartzen, eta azkeneko urtetan beti nire aizpa izeba eta igotzen gara 3 elkarrekin edo autobusez edo oinez, urteren batean,
eta danako elkarrekin juten gara, eta azkenean are egon behar delako, eta elkartzen gara familia guztiakin. Bai, nik uste askok eta askok erantzun berdina esango dutela, azkenean arratsaldeko alardea kale nagusian izaten delako garrantzitsuena edo protagonismo gehien izaten duena, eta egia esan kristona delako, ez dago, zaila da azaltzea kale nagusian sortzen den giroa eta gauzak nola diren azaltzea. Neska batek esaten zidan ez zula inoizan ikusi eta ez nekien nola esan, azkenean dago pertsonen muro bat hor, eta guztion artean dakagun elkartasuna, pixkat, ¿cómo esaten da? Dramatikoa, behar bat, suna dramatiko, pero ez dakit. Jeitxierako gogo asko dazkat baitare paniko ematen dit, bukatzea dagolako alardea, baina beno, azkenean asumitu behar da, bukatuko den zeo zer izan behar dela, bestela ezen nahi garrantzitsu izango, baina bueno, baita ere inoiz ez detelako alardean errekorrido guztia bizi, eta lehen urtean uste dut kontatu egin ziatela, eta esaten ziaten, bai, hemendikan pasatzen gara, edo ezakit, eta ostia, pixkat benetan ikustea zer den, eta bizipen guztiak izatea. Mila esker.